piensan. Gasteiz horina joa izan da beti, eta horrela jarraitu da izaten. Barneratzailea eta elkartasunean oinarritutakoa. Euskal Herri barneratzaile eta solidario baten baita. Euskal Herria Bildu indar berritzailea da, baina dagoeneko esaiko konkretua da. Esperientzia instituzionala dugu eta ez bakarrik buruzkoa. Hemendik kilometro gutxitara, herri osoa gobernatzen ari gara. Eta gauzak ondo egiten gainera. Leokuzio online, lau ezigoitea, ere dut berri bat zabaltzen ari gara. Orain, Gasteiz lortzeko gobekoa da. Gasteiz berria eraikitzeko unea. Arroko hausnarketa gara pasatuta badurazko erakete, zikimak karpeta mazizko karpeteta, baina jugan txak arropa arropa ikusten. Sozio ekonomia, duari gara edeko lehenko gara. Hogeko abri mila pertsona haileo gehiago, lerrarzi eta mazizan. Hortze da, momentu horretan daukako egoela. Ez atezaren bazkita rinio, inoiz ezagutu ez du egoeraren egoera gaudela, txinotasun, errealitate ordina dugu gure artean. Ezin dezakegu esan, egoera guzti guztia marrazkerako duen politika gizorte horrela. Baina bai, Gasteizen ego euskal herriko daturik txarrenak dituela, eta hori ez da kasualitatea. Gainera, marrazko programo dikoetan aurrera eraman duen politika, ez du ezer eta gauretu, Gasteizen bizela dugu dela. Obra publiko hauen handelak egin duten enpresa gehienek, beste toki batzuetatik, eta dira dituzta da dira. Horrein dara be, komentatu dugun azulik izako baniz, gaitzan di. Baina horrete, egin dara lagostu zuzain, desaren garazi ditu gula dira dituetan. Eta dure, pendek zuzatuko privatizazioa, eta dugu, baita erakitzei dintzat ere, adibideak ugari, zegoan zerbitzua, zerosleak, ludoteak, horrein zorkontrolak, errekontrolak edo edako, labilea, eta sozioekonomiaren, aterare, sozioekonomiaren, aterare lagunera ditzerakoan, ez ditu guinioa zereaz, bete udaltza da politika. Horrekorrean, eskubiaren horko parametroetan, horrekuntzat ere, baina egia da, udarak izan duen finantzaren gira txarra, Euskal Herriak ikure plateak ditu batzuko dartzera, eraman duela bete. Kurera eta dugu etxe bizitza batzen zabortazla, edo iaren egolikoela. Eta horrek, beste eskuieko eragin batzuekiko preperen kontra esanak agerian ez ditu. Maratuk ez du ezer antiritari sozioekonomia arroak, baina ez dara bihaz dira udalerean ezak, lehen ez nesko bai izan da, dudarik gabe. Arri zanuk lehenko momentutik larrakezia eta prekarizazioa dira biak arrazkizarren eska edo arazio nagusia eta horretik enpleok politikan sustatzeko ekimen ugari aurkeztu ditugu. Sustatu amara, plana adibidez, eranike ezberdinekin bildu eta kontrastatu ondoren aurkeztu dugu plana. Hogeta lau, proposamen, arte diko dudana. Gainera, borroten aktiren guztiekin, arrotanetan egon gara, gogoratu ditzagu. Ez manatazionez, arregi, daen, kablego, eta gureza, eta zarei dugu egote. Berdina, udarazik ikonatutako lakileekin, edota udarazik ikatuekin gogoratzea, tubizan aritzen ikakoraka. Giroa ezitza horrazenean, eta gero horkinen dortzak garaetet. Azpi kontratu edetan, ezin anuzitu dutzeara, sozialen ikuruan egitekoa, edota autobus gertuki batia lehaketa zitzena sustatu dira. Gizarte politikak, bigarren gara. Pente gizarte politiketan, estatu maien egin dituen burrizkerak, gazte izan ere, sufritu ditugu. Eraso bortitza izan da. Maratu perberen erakoaren jarraitzaile sutsua da. Ez da personite bat, bera bezaten duen gogu bat. Eta kristianen ekakiarekin ongizate estatua desertu. Agenetan beharrezko bat dira, dudarik gabe, baina horretziko. Pertsuna guztien behar
beharrak aizatzeko. Ez txan pasatzen ari diren egoera gehiagoak larritzeko. Hogeita hamar garren mendean tendentzia eskubidean egonekotuak zabiltzatzea da. Guztientzat egitea, guztientzat egitea. Bene horrek ordua. Ezan bezala, eraso zuzenak jaso dituzte izan ez aurkitzuetako langileek. Langile kontua murriztuz eta lan baldintzak prekarizatuz. Jakina noski, horrek erabiltzen izango dela erabiltzaileentzat. Txartuen pasatzen ari diren erabiltzaileentzat. Eta, hainbat, gizarte eragileek bereien hitzarmenak murriztuta edo zuzenean desagertua ikusi dute. Eta ez dituzuaz ahaztu, eta ez dituzuaz ahaztu, laguntza sozialen hartzaileek jasan dute kriminalizazioa. Iruzorra, nahi martinean jarrina egin gabe, baina beti iruzo soziala. Beti ere, inorako eta gabe, eta egoera hori aprotxatu dute pertsona gabeik kontrako erazki zuzenak egiteko. Zer dugu urtarrilik? Eberen askileko gizarte politikaren kontra lan egin dugu. Bai lakiekin, bai erabake ezberdinekin. Prestazioei buruzko liburuzkoa bultzatu dugu. Elkar guztiek jakin bezaren, ze prestazio dauden eta aukera duten edo ez jarrotzeko. Berriro ere, gitarrean jarri duten kartia errazionamenduko lotzagarriarekin bukatu nahi dugu. Eta horretarako, egitartea txartela berdeen finitzeko lantalearen sorrera bultzatu dugu. Zer zanigen lortu diren jasotako eraso larriarekin. Ordenantza horren kontra mantendu ginen, eta ikustean izan duen nola Gasteizko eskuinen, PTek eta PNVek aurrera ateratzen zuten horrelako ordenantza zenozikoa. Ezin dugu ahaztu, erregi aren inguruan, maratik izan duen jarrera zenozikoaren kontra egingo lan. Maratuen isolamendu politikoa bultzatu du, eta horretaz aparte, eta jakita erretar asko gaizki pasatzen ari direla, pedagogikoak ere saiatu gara izatea. Gasteiz berrean, guztiok, iria, kampaina abian jarri dugu, guztiok, gure lekoa izango dugun Gasteiz baten alde. Baina ez diogu bakarrik pepegia horrerik. Gogoratu dezagun, Urkulluren Eusko Jaurlaritzak ez duela AES-ak ziurtatzen dituen dirua jartzen eta behin eta berriro saldatu dugu egoera hori. Azkenean, biktima betikoak dira dago, txarroen pasatzen ari dela. Aurrera dago, aurrekoari lotuta, dato horreko atala, administrazio dugu kultura galena. Jabe, paratunen diskutsu zenatu goa ez da bidea. Lehenintza direna, hainbat adibidea izan dugu. Mezkile politika, bilokuto direna, paranda marta zapatia. Baina bia da, erregiaren asuntuarekin bultzada definitiboa eman nahi izan diola. Hauteskunde kampainaren arraz nagusietarikoa igurtu da. Estatuanak ia egunero, ia egunero agatzen diren ustelkeria kontutan hartuta, eta Gasteizen sanatio horretan alkoi duaren ginet eta batzordea suposatu duena ere kontutan hartua, kentek buelta eman nahi dio aloerari eta bila kampaina zenokoko honek arrazoi nagusiena. Lehen, aipatu dugu, lehen aipatu dugu bezala erazuzenofobia hori erantzuteko osalariak ditu, hildo estrategiko oso bat izan dugu. Gazteiz aldia, guztio, aldia. Gazteiz beti anotzi izan da. Beti, eta horrela jarraitu behar dut izate. Gure ume, entzuteko kontrazaldean, eskola, parkean edo, kirola, egitarakoan, normaltasun osoarekin hartzen dut behar izatea nahi dut osalariak. Urreko atala ustelkeriarena eta gobernatzeko eredua delarena da. Egia da, Gasteizeko udaletxea ez dagoela momentu honetan. Ustelkeria kasurak zuzenean
zara, erregoetan. Irakien adinako ugariak, doen zira zamano, zira dutzeoia, fiskaltzen egotu zuen. Udaritzearekin, harreman dut azterriak dituzten enpresa batzu, ez da duzua ustelderiak zuetan ere agertzeria. Eta beren zaldiotetan ere, obolatu ezan formaria prestiaro zira dutzeoia, informazio publikoa ez dutatu zela, udaritzearekin. Beraz, legal gizturkeria egutzi ezin bazei ere, kaderetasun falta izku barriaren larean ari da, marokene kulturan gobernoa. Iri antonat, eta iragokionez, horre diarte, PNV-ek, PSE-ek eta PP-ek eramaten irikitza politikak, ez da nahi. Era bat, dekor asko behar dugu, guztiak konkurtzeko. Akordiaren prozesua guztiz blokeatuko PNV-ekin berdin zifikazio izanaren bidez antolatzen berdin zifikazioa izanaren bidez antolatzen duen bitartea. Gainera, krisiaren ondorioz, ariz eta esatzen ekin oso zitateen miseriak ageriak egin dira. Auzoen ekipamendu plana oso politikoa da, oso oso politik. Proiektu nagusiak alde batean, eta horrego edo gobernu da kalderako guztia. Eta zer esan ikrez, hau zuzagarra egiten dut. Nona gazta horretu batzuk esperek ez diren bideratu. Alestan duen horretu dagoa, berriz, hau zuko, erabiek, Euskal Herriak bildu, lehenitako, lan iziarekin harrenak estu hau dute, beste nola gaireko da dut edo egin baino. Egia da, baina ere, zan duen horretu dagoa, berriak, duela, eta egia da ere, oso ez dertien diren indar politikoen arteko akorde baten bidez lortu dela. Gainetetan, hiri erdolatetan, udaltzaren proposamen ugariak ditu. Eta horrez, lortu batzuk ere lortu dugu. Erabak, erabak ez dertien izan behar. Gracias.